Gautegi Zarteagako udalak udal ikastaro barri bat jarri du herritarren eskura urte barriari begira. Argazki ikastaroa da eta otsaileko zapatuetan egingo dute, hain zuzen ere hurrengo hilaren batean, 8an, 15an, 22an eta 29an goizeko 11etatik eguerdiko ordu batera udal kulturetxean. Juan Feliz Naberan alkatearen esanetan, herrian dagoen argazki zaletasun handiak bultzatuta antolatu dute ikastaroa, herritarrek bere sormenari ahalik eta potentzial handiena ateratzeko. Ikastaroaren prezioa 20 eurokoa izango da eta izena emoteko epea 2020ko urtarrilaren 24 arte egongo da zabalik. Parte hartzeko interesa daukatenek udaletxean edo udalaren webgunearen bidez jaso ditzakete izen emote horriak, baita Aretxe Derreta kulturetxean ere.